Gaueko 8 izateko 18 minutu falta diren honetan, Realak eta Granadak anoetan jokatu duten eSports Ligako laugarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo du. Gogoratuko dugu Realak alde batetik Realak 5-3 irabazi dio Granadari lehenik eta behin, eta gogoratuko dugu Reala lehengo astean berdindu egin zuela Las Palmasen aurka usnako emaitzarekin, aldiz Granadak irabazi egin zion Mallorcari etxean 3-2. Beraz, gaurko norgehiagoka honetara Granada 3 punturekin iritsi da eta Reala beste 3 punturekin. Granadak garaipen batekin lortu zituen 3 puntuak, Realak 3 berdinketekin gaur arte, baina gaurkoan Realak irabazi egin du 5-3 esan bezala. Analisiarekin hasi aurretik 11koak errepasatuko ditu, izan ere Realean 2 aldaketa izan dira, 4-3-2ko sistemarekin jokatu du Imanolek beste behin ere, Alex Remiro izan da ATP-an, lauko lerroan Amari Traore eskuine galetik eta Kieran Tierney debutaria ezker galetik, aipagarria Kieran Tierney gaur egin duen debuta, benetan nik uste debut amestua izan duela, oso partida ona jokatu du, oso protagonista izan da, eta benetan poztekoa Realak egin duen azken fitxaketa hau. Atzealdearen erdialdean izan dira Igor Zubeldia eta Robin Lenormand, hiruko lerroa osatu dute Martin Zubimendik zelai erdiko jokalari atzeratuena izanaz Brais Mendez eta Mikel Merinok lagunduta, eta aurrean eskuinaldetik Takekubo izan da, ezkerraldetik Ander Barrenetxea eta goian aurrelari faltsu bezala Mikel Oyarzabal kokatu du Imanol Alguazilek. Granada berriz, Paco Lópezek 3-4-3ko sistemaren alde egin du gaurkoan, beste 2 aldaketekin. Raúl Fernández izan da ATP-an, Ignasi Miguel Rubiok eta Victor Díazek osatu dute 3ko lerroa, Carlos Neva eta Jose Callejon izan dira hegaleko jokalari aurreratuenak, Gumbau eta Sergio Ruizek erdian lagunduta, eta goian ezkerraldetik Brian Zaragoza, eskuinaldetik Uzuni eta goian Lucas Boye. Hauexek Granadako jokalariak, eta beno, esan behar da, Realak gaurkoan norgehiagoka hasieran planteamentu desberdin bat egin duela, ez? Orain arte denbora guztian baloia atzetikan ateratzen saiatu dira Imanol Alguazilena, gaurkoan Mikel Oyarzabalen presentzia horrekin eta goian erreferentzia bat ez zegoela ikusita, Granadako atzealdea pixka bat norgehiagokatik atera nahian edo Imanol Alguazilek baloi luzeak ipintzea proposatu du gaurko honetan, eta askotan ikusi ditugu Robin Lenormand edo Igor Zubeldia baloi luzeak bilatzen, eta horrekin batera noski Takekubo edo Mike edo Ander Barrenetxearen abiadura bilatzen. Bai Ander Barrenetxea eta bai Takekubo oso jokalari baliagarriak dira horretarako, baina gola ez da modu horretan etorri. Gola Brais Mendezen jokaldi baten ostean etorri da, izan ere Mostarrak sekulako pasea sartu dio Takeku hori ikeragarria, eta hau da aipatzekoa, Realak gauza bat baldin badauka, hori erdilariek eta jokalari horiek aurkarien atzealdeko lerroak hausteko ahalmena da, eta Brais Mendeze gaurkoan hori erakutsi du, erraz irabazi dio bizkarra Takekubo Granadako atzealdeari, eta atezainaren aurrean, kasu honetan Raúl Fernándezen aurrean geratuta maisuki sartu du norgehiagokako lehen gola. Hori bai, lehen gol hori etzen bat ere fidagarria, izan ere ikusi da aurreko jardunaldietan ere Reala irabazten hasi da, baina gero nola bukatu diren norgehiagokak, puntu batekin soilik konformatu behar izan du orain arte, eta horregatik Imanolek beste gol baten bila joateko eskatu die, saiatu dira, Realak berdin jarraitu du, Granada nahiko galduta ikusten zen, eta 35. minutuan etorri da behar bada norgehiagokako jokaldirik polemikoena, izan ere Mikel Oyarzabal ia area barruan zegoen Mikel Oyarzabal, eta area barruan zegoela Granadako atzelari batek zapaldu egin dio. Oraindik ere ez dut errepikapena ikusi, baina hain justu ere nik kokatuta nengoen pare-parean gertatu da, eta ni behintzat penaltia ikusi du zuzenean. Kontua kontu, gero kornerra izan da Granadaren alde, eta hor Robin Lenormandek suerte oso txarra eduki du, eta ondorioz banakoa. Hori ordea Realaren zatein batean albiste ona izan da.
Izan ere, Take Kubok 44. minutuan gola egin du, 2-1. Eta sekulako gola izan da gainera. Amari Traorek baloia eman dio, lehenik eta behin Martin Zubimendiren sekulako lasterkaldia izan da, gaurkoan beste behin ere Martin Zubimendik sekulako norgehiagoka egin du, eta ez horregatik bakarrik, gero esango dugu zergatik, sekulako lasterkaldia egin, Amari Traoreri eman dio baloia, eta Take Kubok bikain amaitu du jokaldia. Gero, Ander Barrenetxeak ere sekulako aukera eduki du lehen zatia amaitu aurretik, baina ez da hori sareetara joan. Reala nagusi zen lehen zatian, eta bigarren zatia astearekin batera, bigarren zatia askoz ere beroago hasi da, baina Realak berdin jarraitu du, atzealdean Sendo, Erne, Granada saiatzen zen, hor batez ere Egaletan Uzuni eta Brianekin Realari min egiten, baina Egalak oso erne zituzten Imanol Alguazienek, eta horregatik aipatu du gaur bai Amari Traorek eta bai Kieran Tierneik egindako norgehiagoka, oso norgehiagoka serioa izan da, bien aldetikan, bai erasoan eta baita defentsan ere, honen bestez, eta jada norgehiagoka itxita edo iaia zegoela, egin ditu lehen aldaketak Paco Lopezek, baina aurretikan Realak beste gol bat egin du. Kasu honetan, Amari Traore azaldu da eskuin Egaletik, beste kontraeraso bat, jada Granadaren atzealdeko lerroa ere oso desordenatuta ez egoen, Granada golaren bila zijoan, bigarren gol horrek min handia egin dien Azariei, eta hor Amari Traorek Kubori pasea, Kubok Brais Mendezi, eta Brais Mendezek Zubimendiri, eta Zubimendik benetan area txikian erne, oso erne, bera bezalako jokalari bat soilik egon oia hor, oso erne, eta benetan maixuki sartu du Realaren 3. gola, eta hor amaitu da iaia norgehiagoka. Bestalde, Granadak hortikan aurrera egin ditu aldaketak, izan ere Miki Bosch atera da Miguel Rubioren ordez, Ricard Sánchez Víctor Díazen ordez, Melendo Sergio Ruizen ordez, eta Puertas Callejonen ordez. Esan dugu Granadak orokorrean ez duela norgehiagoka ona egin, gol hori sartzeko orokorrean ez duela norgehiagoka ona egin Granadak, baina kontu hauekin ere kontua ez da asko aldatu, eta gero 77. minutuan Ander Barrenetxearen gola, benetan Mikel Oyartzabalek hemen magia atera du. Zergatikan jartzen du Mikel Oyarzabal Imanolek behar bada, ez dago bere unerik onenean, hori garbi dago, Mikel Oyarzabal ez dagoela bere unerik onenean, une batzuetan makal, behar bada Barrene eta Kuborekin alderatuta oso makal dabil, baina magia dauka Mikel Oyartzabalek oin horretan, ezker oin horretan, eta gaurkoan beste behin ere erakutsi du. Horpoz sekulako pasea, baina eskandalosoa eman dio Ander Barrenetxeari, eta honek azpitik Donostiarrak ez du barkatu. Hortikan etorri da gero Realaren lehen aldaketa, Kieran Tierney atera da, eta haien sartu esan dugu, Tierneyren debut benetan ederra, oso ona, ilusionatzeko modukoa, eta haienen partida ere oso ona izan ere, haienek sekulako lasterkaldia bota du. Une batean ikeragarria izan da haienek bota duen lasterkaldia erdialdetik, eta haienek ere bete du berea, eta gero 5-1 iritsi da. Asu honetan Realarena Miki Boschek bere atean sartu 76. minutuan, eta hor ja norgehiagoka jada itxita zegoen, baina are gehiago itxi du. Esan dugu hor Realak erasoan jarraitu duela, Realak gehiago nahi izan du behar den bezala, eta hor jada Granada erabat akituta zegoen. Gero Mikel Oyarzabal kendu du Momotxo sartzeko, Mikel Oyarzabalek esan dugu norgehiagoka ona, naiz eta lehen zatiko jokaldi polemiko horretan, berari naiz eta niri penaltia iruditu jokaldi horretan makal xamar ibili da Oyarzabal, eta gero Momotxoren inguruan zer esan, ez aukerak izan ditu, eskerrak norgehiagoka erabakita zegoen, baina hor atearen aurrean findu behar du jaurtik, eta hori
eta ziur finduko duela Momo Txok izan ere, beste dena oso ongi egiten baitu frantziarrak. Gero Gerard Gumbau kendu du Gonzalo Villar ateratzeko Granadak, Gumbauren partida nahiko diskretua, horre atzealdean bere erruz ere batean izan da noski, ez izan dira noski Granadaren akatsak eta ez du eguna izan Gumbauk, eta gero 79an Kubo kendu du. Zer esan, Take Kubo da gaur egun Realeko jokalaririk onena, hori gauzak diren bezala esan behar dira, eta Take Kubo da gaur egun Realeko jokalaririk onena. Diferentziak markatzen ditu, iruditzen zait munduko jokalari onenetakoen artean egon daitekela une honetan, ez dut esaten lehenengo hiruretan, ez naiz hori esaten ari, baina bai oso maila altuan egon daitekela. Arabiako eskaintza hori jaso zuen, berak baztertu zuena, eta Umar Sadik atera du, eta gustatu zaizadik. Lesio batetik handator, badakigu oraindik ere uneko egunean ez dagoela nigeriarra, baina ongi aritu da Umar Sadik gaurkoan ere, eta aukerak izan ditu, baina batez ere areaz kanpotikan eman diona Realari esan azpimarratuko nuke. Naiz eta bera areako jokalaria izan, gaurkoan areaz kanpo ere asko eman dio, sekulako gorputza duen jokalaria da, baloia ongi babesten dakiena, azkarra da, eta naiz eta oraindik pixka bat abiadura hartzea ere falta zaion, oso ongi aritu da Umar Sadik nire ustez. Gero, Ander Barrenetxearen ordez, Arsen Zakarian Errusiarra atera da, debuta egin du aurkoan Anoetan Errusiarra, lehengoan Las Palmasen aurka jokatu zuen, eta Ander Barrenetxearen ordez atera da. Ander Barrenetxearen inguruan esan behar dena da lehenik eta behin, Zubietako arribitxirik onena dela gaur egun, Realekoa, Martin Zubimendirekin batera, eta hor sekulako mina egin du, egal horretatik gainera gola egin du, beste gol bat, izan ere Zeltaren aurka ere gola sartu zuen, beraz, goleatzaile dabil Barrene, eta hori Realarentzat oso garrantzitsua da. Eta gero Zakarian, hor egal horretan kokatu da, ez jada pixka bat norgehiagoka erabakita zegoenean, jada ez zegoenean ia jokoan, Arsen Zakarian hor saiatu da, eskuin aldetikan pase batzuk ere bota ditu, lasterkalditxo batzuk, eta orokorrean sentsazio onak, baina ardura gutxi zuen gaurkoan Zakarianek. Gero 5-2 egin du Granadak, Boiek sartu du, Puertasen ondorioz, jada Realeko atzealdea ere nahiko despistatuta zebilen, eta barkagarria. Eta 83ean, Merino joan da, Mikel Merinok beste behin sekulako norgehiagoka egin du, baloia ateratzerako garaian, akatsak zuzentzerako garaian, Merinorekin eta Merino gabe, Reala ez da berdin. Merinorekin askoz ere Real sendoago bat ikusi dugu, eta Turrientes atera da, berak ere eman du sekulako pase bat Umar Sadiki, baina honek barkatu egin du, eta ondorioz gero Brianek 5-3 egin du, Gonzalo Villarren pase baten ondorioz, baina ja da norgehiagoka hor ja erabakita zegoen. Esan bezala 3 puntu oso garrantzitsu, gainera erakustaldia eman du Realak, hori da garrantzitsuena hemen, erakustaldia eman dutela txuri urdinek, eta orain ikusi behar urrengo norgehiagoka Real Madriden aurka da, orain geldialdia dator, sentsazio honekin dijoa Reala, fitxaketekin asmatu duela ikusi da, eta hause beraz, Realak 5 Granadak 3, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.